1813a zen. Orain bi mende baino ez. Arpilatu eta suntxitu zuten Donostia. Erraustu zituzten kaleak, hil eta bortxatu pertsonak. Makurrarazi gogo eta indarrak. Nola altxa? Zein bide hartu etorkizunera? Zubietako baserri batean bildu ziren geroa eraikitzen hasteko. Hala nahi izan zuen alabeharrak, Zubietan biltzea. Ateak zabalik topatu zituzten Zubietan, zer gutxiago. Nolatan ez lagundu erraustutako Donostiari? Ez, ez dagokigu dominarik. Ezkertzen dugu oholtza hau eskaini izana, baina gizalegez jokatzeak ez du bestelako aitortzarik behar. Ez gaitezen ederreste faltsuetan edo loriatze gehiagozkoetan eror. Donostiak ez du zorrik Zubietarekin. Gure memoriak kolektiboan geratzen da Zubietak gizalegea erakutsi zuela. Aski zaigu hori. Aski da pentsamendu kolektiboari oinarri egokia emateko. Aski zaigu portaera zintzoaren adibidea baliatzeko, belaunaldiz belaunaldi gure seme alaben heziketan. Berretsi dezakegu horrela, Zubietako zubiak batzeko direla, eta ez banantzeko, gure armarriaren leloak dioenez. Eta aldarrikatu nahi dugu gainera, Zubietako ateak zabalik zeudela lehen, eta alaxe daudela orain. Laguntza behar duenak han anparoa, elkartasuna eta laguntza topa ditzan. Pasa dira bi mende, zazpi bat belaunaldi, 1813 zori gaiztoko hartatik. Ez da, hainbeste, Donostian oraindik arrautsak hori daude hiriaren memorian. Zubietan izan da aldaketa, nabarmentzekorik. Gaur egun, Zubita aipatu eta askori errealaren isalakuntzak etorriko zaizkio gogora, edo hipodromoa. Hoiek dira seguruena gure erakusleioko alerik ezagunenak. Baina Zubieta hori baino gehiago da askozaz. Zatozte eta ezagutu Zubieta. Gonbidatzen zaituztegu. Zubietara joan eta gure herria ezagutzera, aurrerakoan olatu talkan egintzen duten bezala. Zatozte eta ezagutu errebotea, gure joko preziatua, pilota jokoetan zaharrenetakoa. Ingurune atsegina du Zubietak, soroak eta belazeak dira nagusi. Baditu baserri zahar ederraskoak eta kaixkoan, erreboteko plazaren bueltan, oraindik orain berritu den urbanizazioa ere aurkituko du gure gana datorrenak. Guztion ondarea da, espazio natural ederra. Gure izaeraren berri jakin nahi duenari, esango diogu izatez herri garela. Horretarako askin hortasun badugula, naiz eta oraindik udalerri ez garela. Bitxia bada ere, gure lurrak bi udalerritan daude banatuta. 14. mendean, Zubietako baserriek nor bere autua eginez hala erabaki zutelako. Donostiaren eta Usurbilen udal administrazioen menpeko gara gaur egun. Tira, egunen batean izango gara gu ere buru jabe. Oraingo Zubietak ateak eta zubiak zabali ditu, baina zoritxarrez azken boladan eraso askoren jomuga izan da gara. Inor nahi ez dituenak gure gara eraman nahi izan dituzte, zenbat azpiegitura txuntxigarri. Hainbeste, noiz Zubietaren izatea bera ere arriskuan baitago gau. Eta xamin handiz esan behar dugu, eraso horiek ez direla kanpoko indarrek eragindakoak, bertakoak egindakoak baizik. Garbi esango dugu, Donostiako udalak ez du Zubietaren alde egin.
ez gaitu babestu. Ez du gure herri izaera aintzat hartu. Adibidez, errauste planta. Zein gaizki tratatuak izan garen. Hori alda, merezi genuenak. Mila zortzireun eta amairu. Donostiak errautxetan ez itotzeko zubietara jo zuen. 2013. Donostiak errautxetan ito dezake zubieta. Horra, historiaren gurpilak ekarri duen paradoxa. Guretzat, paradoxa oso mingarria. Esan dugu eta berretxiko dugu. Donostiak ez dio ezer zor zubietari. Gizalegeak ez baitu ordainik onartzen. Horregatik, minduta gauden arren, orain ere Donostiaren alde, hiri eder honen alde, auzolanean aritzeko prest gaitu zue. Baina, adiskide Donostiarrok, orain, bugara zuen beharra larria dugunak. Lagundu ezaiguzue, 2013ko zubieta defenditzen. Eskerrik asko, bihotzez.